Jakinen eskutik, Euskadi Irratian, Jakingunea. Ikerketa bat egin daiteke bolizko odorrera igota, edo egin daiteke hankak lurrean, inguruko errealitatearen parte izanik eta eragin nahian. Euskarazko kulturgintzari lurretik eta eragiteko gogoz begiratzen badiozu, hau zuretzat da. Usurbilgo udalaren eta Jakinen elkarlanetik sortu da Joan Mari Torrealdai beka. Lehen edizio honetan hautatutako gaia, Euskara eta kultura gaurko eta biharko gizartean. Bekaren koordinatzaile lanetan ari den Aritza Zurmendi izan dugu gurekin xehetasunak kontatzeko. Hasteko, beka nondik nora sortu den? Oinarrian dago Joan Mari Torrealdairen figura omentzea batetik, eta berak egindako lanari ahalik eta zuku gehien ateatzen. Pixkat, Joan Mari Torrealdairen obrak edo lanek eman diote forma. Joan Mari Torrealdaik baina, hainbat esparrutan egin zuen ikerketa, eta lehen deialdi hau zabala bada ere, aurrera begira, arloz arlo jorratzeko asmoa dute. Bekak jarraituko du 2 urtez behin ateratzen, eta etorkizuneko edizioetan protagonismoa emango zaio Joan Mari Torrealdaik berak bere obran zehar landu dituen hildo desberdinei edo. Hildo horien artean daude, liburugintza, kazetaritza, euskararen historia soziala, euskal literaturaren soziologia, zentsura, euskal prentsa, politika eta gizartea, hezkuntza, bada zeri heldua. Gaia edozein dela ere, Joan Mari Torrealdairen jarreratik ikertzea da sustatu nahi dena. Izan ere, beti eduki zuen bisioa edo ikuspegia, bizitzea tokatu zitzaion garaiari usaina hartu, euskarazko kulturak nondik tira behar zuen edo aztertu, eta egitasmoak martxan jartzeko, ez? Eta guk hori hartu nahi izan dugu. Aurtengo edizioan behintzat, Joan Mari Torrealdaik izan zuen ikuspegi hori gaur egungo euskal kulturaren egoerari edo aplikatzeko. Gaur egungo kulturari begira beraz, baina eragiteko asmoz ikertzea da kontua. Bai, azkenean da ikustea ze erronka dauden gaur egun euskal kulturan edo, eta ikerketa aplikatuak egitea. Erronka horiek nondik hel daitezken, nola eman diezaiokegun buelta egoerari, nola jarri etorkizuneko hildoan euskal kultura modu orokorrean ulertuta. Eta horretarako, galdera hauek bota dituzte amo gisa. Gaur egun euskarazko kulturaren askotariko arloetan dauden eztabaidetatik, ze esperientzietatik atera daitezke etorkizunerako irakaspenak. Non daude etorkizun desiragarriago baten aztarnak gaur egungo euskal kulturan, edo nolako imaginatzen da gaur egun etorkizuneko euskal kultura desiragarri bat. Gero ikertzaile bakoitzak bere proposamenetan galdera horri diezaioke aditu edo aritu den esparrutik, kultur eremu desberdinetatik, nolabait guk abiapuntua ematen dugu eta gero proiektuak ekarri beharko luke lurrera ikuspegi hori edo galdera horietatik abiatzen dena. Beka honen beste berezitasuna, ikerlanaren emaitza jendeari helarazteari emandako garrantzia da. Bai, azkenean Joan Mari Torrealdaik ikerketa egiten zuenean ere oso kalera begirako ikerketa egiten zuen edo oso gauzatzeko moduko ikerketa, eta guk ere nahiago izan dugu pisua jartzea divulgazioan edo ikerketa horrek beste zerbait sortu edo eragiteko ikuspegiarekin funtziona dezala. Eta divulgazioa egiteko modua ikerlariaren originaltasunari zabalik geratuko zaio. Euskarria bera ikerketaren emaitza ez du zertan testu bat izan, ez du zertan txosten bat izan, naiz eta halakoek ere balio dezaketen, baina hori ere modu irekian planteatu dugu. Euskarazko kultura zein esparrutatik lantzen den, emaitza ezagutarazteko bide izan ahalko da disiplina artistiko hori ere. Deialdi egokia izan daiteke, kultura gertutik bizi duen horrentzat, baldin eta? Azkenean euskal kulturaren bueltan dabilen edozeinek egin dezake, ikuspegi bat duenak, euskal kultur sistemari edo egiturari buruz, eta kezka bat duenak etorkizunari begira jartzeko kultur sistema. Hortxe beraz, gonbidapena. 18 hilabete izango dira proiektua ontzeko, eta 14.000 euroko ordaina izango du lanak. Bekara aurkeztu nahi duenak, gehienez 12.000 karaktereko txosten bat idatzi, eta jmtbk@jakin.eus posta elektronikora bidali besterik ez du. Proiektuak aurkezteko epea zabalik dago urriaren 24 bitarte. Oinarriak eta informazio guztia jakin.eus atarian.